Sorturen bultzatzaile garen lagunok, sorturen legeztapena gure herriarentzat oso berri ona dela nabarmendu nahi dugu. Hemen bildutakok gure poza adierazi nahi dugu. Guk sentitzen dugun poz hau konpartitu egin nahi dugu. Konpartitu nahi dugu legez kanporatzen politikak sorturiko salbuespeneko egoera gainditzeko apustu eta lan egin duten lagun guztiekin. Gure ustez, atzokoa sorturen legeztapena bultzatu eta babestu duen herri oso baten garaipena da. Duela 15 hilabete harturiko erabakiari buelta eman dion herri baten garaipena. Horrela, gure eskerrik zintzoen adierazi nahi diegu denpora honetan guztian alboan izan ditugun lagun guztiei. Bai era individual zein kolektiboan, Euskal Herritik zein Euskal Herritik kanpo izan ditugun lagunei. Mil esker denoi. Zeintzuk dira erabaki honen ondorioak? Erabaki honek 10 urtez luzatu den legez kanporatzen zikloa behin betiko gainditzea suposatu behar du. Eta garai politiko berriari aurre egiteko tresna zaharren erabilpenaren amaiera. Dena dela, oraindik ere badaude Estatu Espainiarrean zenbait sektore eskubideen urratze bide honi jarraipena ematearen aldekoak. Antolakuntza eta proiektu politiko bat defendatzeko orduan, eskubideen urraketan oinarritzen direnak. Gatazka egoera batean iraun nahi duten sektoreak dira. Gure herriaren konponbide eta bake nahiei bizkar ematen dietenak. Horrek, kezka eta ardura sortzen digu. Zein izango da epemotzean sorturen jarduna. Gure herriaren bizitza politikoan txertatzeko gure konpromesua adierazi nahi dugu. Milaka eta milaka euskal herritarren atxikimendua duen eragile bat gehiago bezala. Milaka eta milaka ezkerreko abertzaleren atxikimendua duen eta atzotik eraikitzeke, partekatzeke eta dinamizatzeke dagoen etxea. Euskal Herriarekiko eta nazio aitortza eta autodeterminazio eskubidearen aldarrikapenekiko konpromesua. Sortuk argi du euskal jendartean badagoela heldutasun eta arduran nahikoa ekimen eta elkarrizketa abian jartzeko. Bakean eta askatasunean oinarrituko den etorkizuna eraiki dezagun. Eta horretan egingo dugu gure ekarpena. Eta noski, egun bizi dugun egoera ekonomiko larri honi aurre egiteko gure konpromesua. Irtenbideak planteatzeko konpromesua. Era berean jakinarazi nahi dugu berehalakoan ekingo diogula sorturen prozesu eratzaileari. Herri eta auzo guztietan ezkerra bertzaleko kideek
parte hartuko duten prozesua izango da. Prozesu honen helburua sorturen oinarri ideologikoak, ildo politikoa, antolakuntza eredua eta komunikazio politikoa eztabaidatzea eta erabakitzea izango da. Sorturen prozesu eratzailea azaroan amaitzeko asmoa dugu. Beti ere, Hego Euskal Herrian hauteskunde aurrerapenik ematen espada. Aurrerapenik balego, hauteskunden ondoren itxiko genuke prozesu hori. Azkenik, adierazi nahi dugu, berehalakoan ekingo diogula, sortzaile figura hartuko duen sortuko kidegoaren eraketari. Sortzaileak sorturen bazkideak izango dira. Hau da, gure lehen balorazioa. Eta datozen egunotan, zehatzago definituko dugu, zein izango den sorturen etorkizuneko jarduna eta emango ditugun urratsak. Berriro ere, eskerrik asko.